Eibar eta Elgoibar lotzen dituen bidegorria inauguratu da abenduaren 30ean. Markel Olano diputatu nagusiak, Rafaela Romero mugikortasuneko eta lurralde antolaketako foru diputatuak, Miguel de los Toyos Eibarko alkateak eta Ane Beitia Elgoibarko alkateak parte hartu dute euri atergabeak galdu nahi izan ez duen ekitaldian. Bidegorriaren tarte berriak 2,1 kilometroko luzera du. Azitainetik Maltzagara doa, eta aurretik Maltzaga eta Elgoibar lotzen zuen eta handitu den bidegorriarekin bat egin du. Tarte berriak 4 pasabide ditu zailtasun geografikoak gainditzeko txirrindularien eta oinezkoen joan etorriak ahalbidetuz. Azpiegitura berri honen aurrekontua 5,1 milioi eurokoa izan da. Eskualde garapeneko Europako funtsen finantzaketa du Euskal Autonomia Erkidegoko EGEF programa operatiboaren esparruan. Izan ere, aurten Europatik itzuli du bidegorria eraikitzen inbertitu den diru guztia. Esango nuke lehenik eta behin bi herrien arteko lotura dela, ez? Eibar eta Elgoibarren arteko lotura izanik, Bailarako bi herriak gehiago lotzen ditu, eta nik esan nuke Gipuzkoa eta Gipuzkoarrak ere gehiago lotzen gaituztela. Eta horregatik da importantea, ez? Azpiegiturak egiten ditugunean, lotura hori indartzeko egiten dugu. Egia da, lan konplexua izan dela, zaila izan da, baina esan behar dago baita ere, eta zoriondu obran lanean jardun duten guztiei, arduradun eta langile guztiei, bere garaian, bere denboran bukatu dalako. Eta hori niretzako oso berri ona da. Un bidegorri que, como comentaba con Markel, a coste casi de carretera, de una complejidad de ingeniería que yo creo que podrá ir a las escuelas de ingeniería para ver cómo hay que resolver determinados problemas técnicos y con un coste económico realmente importante, ¿no? Y por eso creo que es acabar bien el año con una buena noticia, y creo que en esta vida también hay que saber ser agradecidos cuando las cosas al final se hacen, ¿no? Y por tanto, yo desde Eibar quiero agradecer a Markel como máximo representante de la Diputación Foral de Guipúzcoa por la apuesta por este bidegorri, lógicamente a Rafi porque cogió el testigo que dejó Marisol Garmendia también, que inició lo que era la materialización de un proyecto que ahí estaba. Azitain Maltzaga bide berria jardunbide egokien adibidetzat hartu dute Europar Batasunean, legeen betetze hutsa gainditzen dituzten eta herritarrentzako onura argiak dakartzaten ikuspegi berritzaileak aitortuz.